Kaixo lagunak! Behin batean, mutiko bat Tartax Planetara joan zen kohete baten barruan. Badakizue nola egiten duten kohetek? Atzeruntz kontatuta, 10etik hasita. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Kohetea espazioruntz abiatu zen. Eta bertako izarrak, beste galaxia batzuk zeharkatu, planetak, eta horrela egun batzuk pasa ondoren, Tartax Planeta ikusi zuen. Beraz, kohetearekin, suabe, poliki, Tartax Planetan lur hartu zuen. Oso planeta berezia zen, polita, baina hango lurraldetatik zehar pasiatzen zebilela, norekin topo egin eta erregearekin topo egin zuen. Oso jatorra zen, izketan hasi zirenean, biak elkarrekin konturatu ziren, oso abenturazaleak zirela. Erregeak geografiaz asko zekien, eta gure mutikoa lur planetatik zetorrenean jakin zuenean, are eta gehiago poztu zen, galdera pilo bat egiten zizkion, nolakoak ziren lur planetako mendiak, lakuak, itsasoak, herrialdeak, basamortuak nolakoak ziren. Baina jakin min guzti hori asetzeko, ezin izan zuten momentu bakar batean bakarrik izketan geratu. Erregeak gure mutikoa bere jauregira gonbidatu zuen, eta horrela egunero egoten ziren elkarrekin. Mutikoak lurreko berezitasunak esplikatzen zizkion, eta erregeak aldiz Tartax Planetakoak oso pozik zeuden biak elkarrekin, adiskide oso onak egin ziren. Baina nor bizi da erregearekin bere jauregian? Badakizue nor bizi den? Bai, printzesa, erregearen alaba. Gure mutikoa erregearekin egotera joaten zen, baina jauregian sartzen zenean, erregearen egongelara iritsi arte, hango pasilloetatik askotan gurutzatzen zen printzesarekin. Eta horrela agurtzen ziren, baina egunetik egunera haien agurrak ziren bereziagoak. Eta lotxa ematen zien, horrela pasatzen zenean, agur! Eta biak gorri-gorri eginda jartzen ziren. Eta azkenean, eguna joan, eguna etorri, maite mindu egin ziren. Oren mutikoak bi aitzaki zituen jauregira joateko, bata erregearekin egotera eta elkarrekin haien kontakizunak kontatzera. Baina bestea, printzesarekin ere egotea. Elkarrekin oso ondo eramaten ziren. Esan bezala asko-asko maite mindu ziren. Eta erregea ere oso pozik jarri zen. Eta noski, ezkondu egin ziren. Tartax Planetan azken aldian egontzen ezkontzarik politena egin zuten. Gure mutikoa Tartax Planetan bizitzen geratu zen printzesarekin. Baina asko gogoratzen zen lur planetaz. Noski lur planetan bere familia bizi zen, bere lagunak, bere lenguzuak. Printzesa maitea, joango algara nire kohete hartu eta lur planetara bizitzera elkarrekin. Hala galdetu zion gure printzeak. Baina zer erantzun zion printzesak? Beldur arpegi galanta jarrita, horrela erantzun zion. Printzetzetze maitetea, beldurra ematen dit, nik ezakikit lurtatarrez hitz egiten, eta agian barrerre egingo goti date. Baina gure mutikoak segituen esan zion, nola ba
printzesa maitea, nola egingo dizute babarre? Gainera, lurtarrez hitz egiten oso azkar ikasiko duzu. Azkenean, printzesa konbentzitu zuen. Beraz, berriz ere kohete hartu eta 10etik hasita atzeruntz kontatu zuten. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, eta berriz ere atzeraka, galaxia guztiak berriz ere zeharkatu, planetak ere bai, izar mordo bat ere ikusi zituzten, eta lurra ikusi zutenean, poliki-poliki, suabe-suabe, lur hartu zuten. Gure mutikoaren etxea oso polita zen, haundia-haundia, harrizkoa, oso polita. Beraz, koetetik jaitsi eta etxera sartzera zihoaztenean, gure printzesa oraindik oso beldurti jarraitzen zuen. Eta zer egin zuen badakizue? Koetetik jaitsi, etxe barruan sartu eta txum! Korrika batean bere logelaraino joan zen. Bertan, gure mutikoaren lagunak, adiskideak, familiko guztiak zaizeuden, eta horrela ikusi zuten txum! Neskato bat pasatzen. Nortzen hori? Gure mutikoak erantzun zien. Bai, printzesa da, baina oso beldurtuta dago, esan zien. Horrela erantzun zion ba bere aitak. Zergatik dago ba beldurtuta? Zer gara gu ba? Monstruak ala? Ez aita ez, oso beldurtuta dago, ez dakielako lurtarrez hitz egiten. Eta berak uste du, tartaxiarraz hitz egiten badu, guk barre egingo diogula. Barre? Nola egingo diogu guk barre ba? Guk gure gonbidatuak oso ongi zaintzen ditugu. Hori horrela bada, konpondu beharra dago. Bai aita, baina nola konponduko dugu? Erantzuten zion oso kezkatuta semeak, hau da gure mutikoak. Badakit, galaxia guztiko irakasle onenari deituko diogu. Bai aita, zuk uste duzu? Noski baiez, galaxia guztiko irakasle onena da. Oraintxe bertan deituko diogu. Urrengo egunean, hortxe zegoen irakaslea. Sukaldean bildu zituen denak. Bere gurasoak, gure mutikoa, bere anai arrebak, denak hortxe zeuden. Eta haien gana zuzenduz, horrela esan zien. Ez zuzendu bere hitz egiteko modua. Ez herritarik egin zerbait ulertzen ez badiozue. Eta inoiz, inoiz, inoiz ez eskatu zerbait errepikatzeko. Hiru arau hauek esan eta irakaslea joan egintzen. Gure mutikoa eta bere senideak harrituta geratu ziren. Printzesaren gana etzen hurbildu ere egin. Baina egunak joan eta egunak etorri, gure printzesa oso triste jarraitzen zuen. Eta hala esaten zion gure mutikoari. Printzesetzen maitetea, oso tristeteten nago. Ez dut inoiz ikasikoko lurtarrarrez hitz egiten. Bai, printzesa, esaten zion gure mutikoak animatuz. Noski baietz ikusiko duzu, nola ikasiko duzu. Baina gure printzesak oso triste jarraitzen zuen. Gure mutikoak etzekien zer egin eta irakasleari deitu zion berriz ere. Deitu eta etorri egin zen. Oraingoan, printzesaren logelara joan zen zuzenean. Eta alaxe, bere gana zuzendu eta esan zion. Kaixo, printzesa. Lurtarrez benetan ikasteko, ariketa erreix bat jarriko dizut. Gustatzen altzaizu bakarrizketan aritzea? Gure printzesa zeharo harrituta geratu zen. Baina, bai, erantzun zion. Ba, horrela egingo duzu. Nik oraintxe bertan
Hemen margo pote pilo bat jarriko dizkizut, kolore guztitakoak. Eta eskuetan pintzela handi bat jarriko dizut. Gure printzesak ez zuen ezer ulertzen, baina adi-adi entzuten jarraitu zuen. Irakasleak hala esan zion: zuk bakarrizketan jarraitu, zuzeuk bakarrik zurekin hitz egiten. Horrela ez dizu lotxarik emango inorrek ez zaituelako entzungo. Gure printzesa harrituta jarraitzen zuen, baina ideia gustatu zitzaion. Eta atea itxizela entzun zuenean, horrela ze hasi zen irakasleak esan zion bezala bakarrizketan, hizketan eta hizketan eta hizketan. Lurtarrez esaldi bat zuzen ateratzen zitzaionean, pintzela hartu, kolore bat aukeratu, margo pote horretan busti eta badakizu ezer egin behar zuen. Jauregi kanpora atera eta pareteko harri bat margotu. Horrela berriz ere bere logelara itzultzen zen. Eta hizketan jarraitzen zuen. Hitz egin. Eta berriz ere lurtarrez esaldi bat zuzen ateratzen zitzaionean, beste kolore bat aukeratu, bertan busti, kanpora ateratzen zen korrika eta beste harri bat margotzen zuen. Horrela, egunero, azkenean, jaureiko pareta guztia koloretsu bihurtu zen. Baina gure printzesa oraindik gehiago ikasi nahi zuen lurtarrez hitz egiten, eta paretarekin bukatu zuenean leioak, teiatua, ateak, denak margotu zituen. Eta alako batean lurtarrez primeran hitz egiten ikasi zuen. Gure mutikoa guzti honetaz konturatu zen. Zer egin zuen, bere aitari kontatu zion, eta bere aitak noski hala erantzun zion: hau ospatu beharra dago, bazkari bat antolatuko dugu. Noski bazkari bat antolatu zuten, bertara lehengusuak, lagunak, aspaldi ikusi gabeko izeba osabak, aitona monak, denak etorri ziren. Gure printzesa oso pozik jarri zen bera ezagutzeko bazkari bat antolatzen ari zirela jakin zuenean. Bazkarian denak hizketan aritu ziren gelditu gabe. Gure mutikoa oso arro zegoen zein ondo hitz egiten zuen printzesak lurtarrez. Batzuetan unkitzen zenean tartaxeraz hitz batzuk ateratzen zitzaizkion, baina dagoeneko barre gure abaten zion itzitzaion inporta. Adibidez esaten zuenean nire lagun maiteteak, barra gurea sartzen zitzaion. Baina noski den hori gertatzen zaizkigu horrelako gauzak unkitzen garenean, ez da?